Gaurkoan, Arkupe antzokira badirudi ez dela inor etorriko. Eserlekuak hutsik daude. Komunikazioa, ikusentzunezkoak, sormena txalotu eta berotuko duten publikoaren zain. Bueno, eta kontraesana emungo badaube, gertu sentitzen zaitsuet. Hor pantaiaz bestaldian, inoiz baino konektatuago gare, ilusioa, poza, ez dakit, irrikitan egongo zaret ezta, zuek be jakitzeko aurtengo Eusko Lehiaketako irabazleak zeintzu dian. Ongi etorri, Eusko Lehiaketako 9. edizioko sari banaketara. Aurten, inoiz baino zailagoa izan da espota horrek egitea, badakizue COVID-19 birusak hankaz gora jarri dau egoera eta etxe barruan grabatu behar izan duzue gehienok. Kanpoan behintzat ez baldin badukazue beste espaziorik, ezta? Baina halabe, Euspot pila bat jaso ditugu eta benetan eskerrik asko eta zorionak parte hartzaile guztioi. Eta spotak bidaltziaz gain, lehiaketako gainerako ekimenetan be, jende pila batek parte hartu duzue eta eskerrik asko. Bai, publikoaren sarirako bozketan, argazki kameraren zozketan, irabazlea Ainhoa Arantzabal izan da, zorionak. Eta ezin dugu hasi sari banaketa hau babesleak aipatu gabe. Lehenik eta behin, Aretxabaletako udala, Unai Elkoro, alkatea izango dugu hemen, uste dut hemen guztiok pantaiaz bestalde izango direla, Unai Elkoro, Arizmendi ikastolako Alberto Garro, Mondragon Unibertsitateko ordezkaria Zurine Maguregi, Music Librarytik Peter Stephens, Arteman Komunikazioatik Arantzazu Lagunilla, eta aurten babesle berria dugu, bai Euskadi Elkarteak ere sariketa hau babestu nahi izan du, eta hor izango dugu elkarteko zuzendaria Robert Gutierrez. Ongi etorri guztioi. Aurtengo edizioan, 2020an 51 spot jaso ditugu, eta pentsatzen dut askok ikusiko zenutela Arteman Komunikazioak prestatutako online formakuntza, ezta? Iaz Euskal Herriko hainbat eskolatara formakuntza eskaintzera joan ginen, aurten ezin izan da, eta online formakuntza bat egin genuen. Arantzazu Lagunilla Arteman Komunikazioko zuzendariak azalduko dizue ze arrakasta izan duen. Aurreko urteetan formazioa leku ezberdinetan emun gauen eta aurten egoera berrira egokitu behar izan gara eta online formazioa eskaini dugu. Horretarako Gorka Montiel gure lankideak publizitatea eta sormenari buruzko online formazioa eskaini zauen eta egiz esan arrakasta handiz eduki dau eta ikuslea asko eduki izan ditu, ezta? Artemanen egunero ari gara ikusentzunezkoak euskara sortzeko lanetan eta horregatik guretzat oso pozgarria da horrelako harrera ukitzia. Eskerrik asko danagatik. Beno aurten zein izan da gaia? Dano badakizue, zer dago janzten dugunaren atzean, zer ete dago? Gaiak hausnarketa ugari izan ditu, zuen spotetan ikusi ahal izan dugu, izan ere hausnarketarako gai bat planteatze genuen, izan hori zen asmoa, ezta? Janzten dugunaren inguruan hausnarketa egitea, eta ikustea ez dela janztea bakarrik horrek atzean gauza asko dituela. Beno, 2.500 eta 50 euro ditugu guztira banatzeko, 5 kategoria ezberdin egongo dira, baina lehen da bizi, epaimahaiak aukeratutako finalista horiek ikustera goazen. Aurrera finalistak. Kaixo entzuleak, badakizue arroparen industria munduko kutsakorrenetarikoa dela. Etxean duzuen kaxa bat hartzea gomendatzen dizuet erroparekin betetzeko. Ez da bat ere errazi izango, gure erropak sentimenduekin eta momentuekin betuta daudelako. Eta orain, partekatzera.
Erosi edonon, eroso jakin gabezean. Zein da errealitatea? Eraso, ahulari, gogoan eduki. Zuretzat merke dena beste batzuentzat garesti irtetzen ari da. Aspaldi, armairuko mustruaren beldur ginen. Orain ordea, guk sartzen dugu armairuan. Arropa jantzi, erabili eta erantzi. Berriak erosi, zaharrak ahaztu. Moda jarraitu eta atzean ez gelditu. Atzo modan musika taldeen kamisetak. Gaur arropa teknikoa, bihar birziklatutakoa eta hurrengo egunetako tendentzia seguru beste bat izango dela. Baina benetan... Zer dago zuk jazten duzunaren atzean? Urtean, 62 milioi tona arropa sortzen dira. Eta zuk ez duzu zer jantzi. Baztertu modazkarraren gurpil zoroa. Gehiago nahi baduzu, josi, atondu, moztu, zuk zuretzat sortu. Ane, badakizun merkealdiak biharrasten direla. Bai, baina agin ez da momentua, ez? Nola ez? Edozein momentua da ona armairuko arropa eguneratzeko. Miren, noiz izan zen arropa erosisten nuen azken aldia? Pasaden hilabetean, baina udaberria dator eta kolekzio berria behar dut. Bueno, zuk nahi duzuna egin zure diruarekin. Baina ondo pentsatu zer dagoen janzten duzunaren atzean. Joder, ez daukat janzteko ezer. Biluzik jaiotzen gara. Eta denborarekin kontsumismoaz eta esplotazioaz janzten gara. Biluz gaitezen gure traje berena jartzeko. Ez aitez injustiziaz jantzi. Punkia ote da? Bakalunkia! Traperoa ote da? Emoperoa!
Hipsterra ote da? Biluzterra! Moda erabili, berrerabili, gozatu. Bueno, ikusi dituzue finalistak, eta desiatzen egongo zarete, saridunak zeintzu diren jakitzeko, ezta? Lehenengo saria banatzen hasiko gara, promesen saria, 14 eta 18 urte artekoen sari hori, BH Clip lehiaketako saria, eta horretarako, Arizmendi ikastolako Alberto Garroren ganagoaz. Ongi etorri, Garro? Bueno, kaixo guztiek. Lehenik eta behin, Arizmendi ikastolentzat plazer bat da, euskaren erabilera eta euskarazko sormena bultzatzen duen spot lehiaketa honetan beste behin parte hartzea. Saridunekin hasi aurretik, lehenik eta behin, mila esker parte hartzaile guztiek. Eta ikastolako ordezkari nazen aldetik, mila esker bereziki Arizmendik ideoi. Aurtengoan ere zuen erantzuna izugarria izan da. 18 urtetik beherakoen lehiaketan, 24 spotetik, 22 zuek aurkeztu duzue, mila esker. Eta mila esker horratzean lanean ibilizareten irakasle guztioi. Lana izugarria izan da. Eta gehiago luzatu gabe, BH Clip sarituak dira, Oian Loiti, markatu zure moda spotarekin, eta Lur Bengoa, zuretzat merke, beste batzuentzat garesti spotarekin. Zorionak! Zuretzat merke dena beste batzuentzat garesti irtetzen ari da. Bueno, hainbeste talenturen artean ezin bat aukeratu. Zorionak 2 irabazliei. Eta bagoaz urrengo sariarekin, musika sinkronizazio sariarekin. Badakizue, musikak ikusentzunezko lanetan garrantzia handia edukitzen dau. Bai, momentu bat adierazteko, edo gure emozioak kanpora ateratzeko, edo erritmoa markatzeko balio izaten dau musikak. Garrantzia handia dauka esan bezala, eta musika sinkronizazio saria banatzen dau Music Libraryk. Horretarako, Peter Stephens eukiko dugu hor bestaldian. Welcome, Peter. Eskerrik asko, osoa. Un año más, en Music Library no hemos querido perder la ocasión de colaborar con una iniciativa como Euspot. Una edición en la que se ha vuelto a demostrar un alto nivel, en la que ha habido una gran respuesta y, como no, donde la música ha estado presente en muchos proyectos. Queremos felicitar a todos y a todas las participantes por los trabajos realizados. Pero hay uno especialmente destacado por su uso y sincronización de la música. Por ello, el premio Music Library de este año es para Ainhoa Emaz, Kemetz Bilbao y Mikel Aguirre por el proyecto Bestebat. Enhorabuena, equipo. See you next year.
Joder, ez daukat jantzeko ezer. Lan bikaina talde, noski baiet, zorionak. Eta guazen urrengo sariarekin, publikoaren saria. 2600 lagunek bozkatu duzue, eta benetan eskerrik asko parte hartzaile guztioi, sekula baino bozka gehiago jaso ditugu. Eta publikoaren sarirako, aurten estreinekoz babesle dugun, bai Euskari Elkarteko Robert Gutierrezengana joko dugu. Ongi etorri, Robert, gure familiara. Mila esker Usoa. Bai Euskarari Elkartean pozarren gaude arrazoi askorengatik. Alde batetik, Euspoteko babesle izateagatik. Euskararen alde egiten duen lanarekin bat egiten dugulako eta bere ekarpena benetan baloratzen dugulako. Bestetik, publikoarena bezalako sari berezia ematagatik eta gainera izan duen babesarekin. Eta azkenik, Euskalarian dugun sormena eta talentuaren lekukoa izateagatik. 2600 izan dira bere bozka eman duten pertsonak. Eta erabakia hartuta dago. Aurtengo egoera berezi honetan, publikoaren saria, Beñat Abasolo eta Markel Basanbideren zer dago zuk jazten duzunaren atzean lanarentzat da. Zorionak bioi. Arropa jantzi, erabili eta erantzi. Berriak erosi, zaharrak ahaztu. Moda jarraitu eta atzean ez gelditu. Atzo modan musika taldeen kamisetak. Gaur arropa teknikoa, bihar birziklatutakoa eta hurrengo egunetako tendentzia seguru beste bat izango dela. Baina benetan... Zer dago zuk jazten duzunaren atzean? Bueno, Beñat, Markel etzen duten espero, ezta? Zorionak zuei ere. Eta guazen hurrengo sariarekin, Mondragon Unibertsitateko ikasleen saria banatuko dugu orain, eta horretarako Zurine Maguregiren laguntza behar dugu. Aurrera, Zurine. Kaixo denoi, egia esan oso pozik gaude, belanaldi berriak ezteaz gain, haiekin azten jarraitzeko aukera dugulako. Urtero gure ikasliek adierazten dute daukaten sormen eta talentua eta euren proposamenek harritzen gaituzte. Are gehiago aurtengo edizioan, distantzian eta bakotza bere etxian espotak garatu izan behar dituztelako. Gugaitik balitz, danei emango genieke saria, are gehiago aurtengo edizioan induten esfortzua gaitik. Baina pozik emango diegu, hala ere, Mondragon Unibertsitateko ikasleen espotik onenaren saria, Idoia Laidalga eta Oiane Puertasi zuk zuretzat sortu lanagatik. Zorionak neskak! Urtean, 62 milioi tona arropa sortzen dira. Eta zuk ez duzu zer jantzi. Baztertu moda azkarraren gurpil zoroa. Gehiago nahi baduzu, josi, atondu, moztu, zuk zuretzat sortu. Zorionan eskak, segi horrelaxe lanian. Eta 1, 2, 3, 4 sari banatu ditugu, 5. faltada espotik onenaren saria, eta horretarako Aretxabaletako udaleko alkatea izango dugu gurekin, Unai Elkoro, ea zein da espotik onenaren irabazlia. Ezer baino lehen, eskertarako tarte bat hartu nahi nuke. Bide lagun guztiek agertu dituzte eskerronak eta ez naiz asko luzatuko, baina asko baloratzen dugu maila guztietan egon den parte hartzea eta ekimen honi Euskal Herriko txoko guztietan agertu diozuen babesa. Esfortzua nabarmena da eta amaitzetan islatu da. Zaila izan da, espot onenaren saria ematea, baina tira, ona hemen erabakia. 2008ko espot onenaren saria, Idoia Laidalga eta Oiane Puertasen zuk zuretzat sortu, eta Julen Urtsegiren ondo pentsatu lanentzatua. Zorionak! Ane, badakiztun merkealdiak biharrasten direla. Bai, baina agin ez da momentua, ez? Nola ez? Edozein momentua da ona armairuko arropa eguneratzeko. Miren, noiz izan zen arropa erosizten nuen azken aldia? Pasaden hilabetean, baina udaberria dator eta kolekzio berria behar dut. Bueno, zuk nahi duzuna egin zure diruarekin. Baina ondo pentsatu zer dagoen jantzten duzunaren atzean.
urtean 62 milioi tona arropa sortzen dira. Eta zuk ez duzu zer jantzi. Baztertu moda azkarraren gurpilzoroa. Gehiago nahi baduzu, josi, atondu, moztu, zuk zuretzat sortu. Spot honenarena ere, bi talderengana joan da, zorionak guztioi, zorionak parte hartzaile guztioi, eskerrik asko saio hau ikusten egon zareten guztioi, eta eskerrik asko gure babesleoi, parte hartu duzuenoi, eta bukatzera goaz. Espero dugu, hurrengo urtean ere, 10. edizioa izango den Euspot lehiaketan, gurekin konektatuta izatea. Euskera, sormena eta komunikazioa lantzeko. Mila esker danoi, eta patxo bat. Agur!